Ikusle entzule janarion maitale ongitorriak Nafarroko janariak saio honetara. Gaurkoan Txalo Telebista Baztanera hurbildu da eta erratzun gaude. Baztan kanpinan hain zuzen ere. Hemen bertako ekoizle bat ezagutuko dugu eta nola ez plater goxo bat ere prestatu. Hori dena gaur hemen Baztan kanpinan Nafarroko janariak saioa. Ez galdu etorri bazen. Hementxe gaude Baztango ekoizle batekin, Baztan xurie, ardo ekoizle batekin, Ana Iriarte, eskerrik asko gurekin joatetik. Egunon, mila esker zuei. Ederki. Konta guzu pixko bat, noiztikan zabiltzate ardo mundu honetan edo? Bueno, gu 2013an hasi ginen unekin eta 2013an egin genuen lehenbiziko landaketa. Guk Arizkunen egin genuen matx landaketa eta 2013an hasi ginen Urtsuko partzelan eta Meakako partzela landatzen. Gero 2018an egin genuen bertze landaketa bat, Arizkunen bertan, eta 2018an egin genuen azkenekoa. Denetara badugu 4 partzeletan 3 hektarea. Orduan pixkanaka egindako prozesu bat edo da, ezta? Bai, azkenean 2013an abiatu genuen, baina, albezala, egan ginen pixkanaka landaketa egiten gure helburua zen 3 hektarea landatzea, eta oraia badaude 3 hektareak landatuak. 3 hektareia landatuta daude. Bai, hoi da. Oiniken azkenekoa ez da produkzioan sartu, baina, hoi ere progresiboki landatu ditugu, orduen progresiboki sartuko dire produkzioan. Zuek ardo xuria ekoizlezate, ez da? Bai, hoi da, guk ardo xurie egiten dugu, eta hor, gure kokapen untan hemen argi dago ez da ardo toki bat, azkenean orai arte etxeetan eta bai izaten zituztela matxondoak etxeko ardoa egiteko edo, baina modu produktiboan edo ez da ohiturarik izan. Badire paraje batzuk, masti izeneko paraje batzuk, orduen, leheno zerbait egonen zen, baina ez orai zautzen dugun modu produktibo hontan. Orduen hasi ginen behiratzen inguruan ze egiten zen. Eta horre guretako referentzia den Irulegi dugu, hemen ondoan dagoena, eta horre ardo xuriekin ere ibiltzen dire, eta txakolina egiten den zonalde horri begira. Eta orduen horiek referentzia hartuta, horre landatu genituen bariedadeak, horiek izan ziren Irulegin ibiltzen duten izkiriota handia eta txikia, eta txakolinan ibiltzen duten ondarri bixuri. Eta ero rieslin pixka bat ere jarri genuen. Eta nola gogotu zitzaizuen ardo ekoizle eta gaine ardo xuria zenuten? Zuek lehengo ardua edo zeo zer nahi zuten berreskuratu edo zeo zer dago? Gu horra ginen bueltaka zerbait, lurrari lotutako zerbait egin nahian, ikasketa teknikoa genituen nekazaritzai buruz, baina gero gauza da teoria eta bertzea praktika, baina beti gogoan zerbait egiteko. Lurrik ez genuen, ez genuen esplotazio baten segida ematea edo hasi bar genuen zerotik. Orduen, horre ikusten guk Irulegiri begiratu izan diogu haunitz, orduen horre ikusten genuen aukera, horre egiten zutela, eta pentsatu genuen hemen ere aukera egoten altzela. Orduen, horra hasi ginen hangoekin egoten, ikusten, ikasten, eta azkenean pausa ematea erabaki genuen. Hori pentsatzen zenuten eta ongi doakizu, ez da? Bai, azkenean konten gaude, guk buruen genuen, forma hartzen, gero prozesu luzea da, hasieratik ere bagenekien, ez da urte batetik bertzera azten den landare bat, azkenean frutarboleko dute, behar dutela bere prozesua produkzioan hasteko, gauza berri bada guretako eta inguruan ere, orden, bidea luzea da, baina ez guk buruan genuen hoi da forma hartzen. Eta baldintza haunitz ere badaudela, ez da? Bai. Eguraldia eta hainbat gauz ere baldintzatzen dute haunitz. Bai, azkenean hor eguraldiak horren menpe zaude, hor eguraldiak baldintzatzen dizu, eta gero ere, guk lurrik ez genuen, orduan lur bilatze hortan hor ere bada baldintza importante bat lur egokiak hautatzea edo aukeratzea, ez? Hemen edozein lurrek ez du mastirako balio, behar duzu
toki eguzkitsu bat, aldapa pixkat edo gutienez ura ez pilatzen ez den partzela bat, haizetsua dena, toki saneatuak. Orden, bueno, hor ere, selekzio bat egin genuen, gero, guk lurrik ez genuen, akordioak lortu genituen, bueno, lortu alokairuan ustea lurrak, eta orden, prozesu guzioi ere importantea da, gero, non jartzen duzun horrek baldintzatzen dizulako geroko. Ana, zuen ardoa ekologikoa da. Bai. Horrek zer erran nahi du? Bai. Guk, hasieratik horre hasi ginenean unekin bueltaka, guk gauzak ikusteko moduagatik eta gure, azkenean koherentziagatik, erten genuen ekologikoan egitekotan, ekologikoan egin nahi genuela. Hor, Irulegikoekin egon ginen eta beraiek erten zuen posible dela ekologikoan egitea, eta orden, hola genuen horrek zer erran nahi du, ez ditugula gauza sintesi produktuak erabiltzen, badire herbizidarik ez dugu ibiltzen, insektizidarik ez dugu ibiltzen, hor guk arazo handiena izaten dugu xartaxakin, eta hor adibidez hori kontrolatzeko ekologikoan erabiltzen da kobrea, kaldo bordelesa. Hor mugatua duzu, 4 kilo hektareako erabiltzen alduzu gehienez, orden gure lana da gehien bat prebentiboan, guk maiz tratatzen dugu, kaldo bordelesakin, kobreakin eta landare preparauakin, maiz tratatzen ditugu, baina kantidade txikiekin, azkenean egite duzu lan prebentibo bat. Eta gero, adibidez, belarraren kudeaketa ere, ez dugu herbizidarik erabiltzen, horrek erran nahi du, desbroze mekanikoa egin behar dugula. Lana hitz gehiago, baina gero ere gehiago, modu diferentean, ez da hain, azkenean, ez da hain agresiboa, ez langilearen dako, ez ingurunearen dako, ez gero ardoi edanen duenaren dako, ez? Eta azkenean guk ekologikoan lantzen ditugu lurrak, zertifikatuak ditugu, zepainek zertifikatzen ditu, eta ero bodega ere ekologikoan, eta bodegan ere guk gure ardoa ekologikoa eta ardo naturala egiten dugu. Horrek zerra nahi du, bodegan alik eta interbentzio txikiena egitea, ez? Guk jasotzen dugu gure matxa, eramaten dugu bodegara, prentsatzen dugu, modu prentsa mekaniko batekin prentsatzen dugu, eta azukoi sartzen dugu kupeletan. Eta hor uzten dugu, ez diogu maten ez diogu deus gehitzen, eta bere lebadura propioekin egiten du fermentazioa. Kupeletan ere aldaketa txikiren bat asizateekin edo frogaren bat, ez da? Bai, hoi da, guk 2019an antolatu genuen gure bodega txiki hoi, eta 2019ko uztaia arizkunen ardotu genuen. Eta hor deposito inoxidabletan ardotu genuen, eta aurten 2020ko uzta egin dugu froga bat ere egurrezko kupela batean. Hartu ditugu litro batzuk eta egurrezko kupelean sartu genituen, ikusteko ze aldea dagoen, batean edo bertzen, eta froga bezala. Zenbat denbora pasatzen da, masti bat landatu, eta probatu arte, hori zuek nahi duzuna edo atera dela? Karo, guk lehenbizikoa landatu genuen 2013an. Eta hor, lehenbiziko probak edo 2016ko uztan zerbait bildu genuen, baina etxeko froga batzuk egiteko, 2017an atera genituen ez dakit bortzeun botila edo lako zerbait, eta horrai gara urte-urte botila batzuk gehiago. 2019ko uzta arizkunen ardotu genuena, hortaik atera ditugu 2007 botila. Baina gure helburua 3 hektarea horiek produkzioan daudenean, 10-12.000 botila izatea da. Horren, orain momentu enten gaude, eren batean edo, bai. Zuen ardo xuria nun arki daiteke orain arte, eta hemendik aurrera nun zerentaritzate zabaltzen gero eta gehiago? Bai, gara, hasieran botila gutxi genituen, orden egiten genuen salmenta zuzena eta merkatuetan, Elizondon antolatzen diren merkatuetan, hor saltzen genuen dena. Eta gero aurten 2019ko uzta hasi garaia inguruko denda txikietara eta jatetxetara eramaten. Eta orden, pixkanaka, gure helburua da, alik eta hurbilen saltzea, azkenean. Kilometro zero, ez da? Hoi da, alik eta hurbilen, eta Euskal Herrien saltzea gure produkzio osoa. Guk ez ditugu produkzio handiak, azkenean gehienez ere 10-12.000 botila saldu behar dira, baina ez dire produkzio ikaragarriak. Orduan, guk uste dugu aurten ikusita, eta aurten ez da bat ere urte ona izan, ez delako mugimendurik izan ez jatetxetan ez inon, baina guk uste dugu
horrekin posible izanen dela. Sare sozialetan ere sartu izanen zarete? Ba, hortan nahi gara, momentuz ez gara hasi, ze horrek ere eskatzen du bertze lan bat, eta orden, bueno, hortan nahi gara, baina momentuz ez gara hasi, baina hasi beharko dugu, bai. Nion telefono bat edo izan duzu zuekin harremanetan? Bai, guk web orrialdea dugu, orden, bueno, norbaite gurekin zuzenean kontaktan jarren nahi badu, bai. Arazorikan ez dago zuekin harremanetan jartzeko? Bai, gero adibidez, bisiten eta ere pentsatzen nahi gara bisitak eta egitea, baina aurten momentuz ez ditugu egin, baina bueno, hori ere ailegatuko da. Azkenean horrai gara pixkanaka, ez, lehenik mastia, gero bodega eta gero hirugarren hanka edo, ez, proiektu honen hirugarren hanka izanen da, ba, hoxe, salmenta, bisita guiatuak, ez, enoturismoa, eta bueno, horri ere halako batean helduko diogu. Ana, zuen ardoak ze ezaugarri dauka? Bueno, ba, gure ardoa, ardo idorra da, ez da ardo dultze bat, ardo idorra da, eta du azkenean Kantauri Isurialdean berezitasune duen xamintasun puntoi, ez, Hondarribi Isurik ematen dion xamintasun puntoi. Orduen, ardo naturala da, ez, gu bodegan saiatzen gara alik eta interbentzio gutien egiten, bere lebadura propioakin egiten du fermentazioa, gero udaberrian, batzutan enbotellatzen da, ez, fermentazio alkoholikoa egin, eta handik gutxira enbotellatzen da. Guk uzten diogu bigarren fermentazio bat malolaktikoa egiten, eta orduen horrekin ardoa gero pausatu egiten da eta suabetzen da. Eta orduen, iraila urrian biltzen dugun matxoi, enbotellatzen dugu ondoko urteko iraila aldera. Orduen, hoi da, 10 hilabetez edo egoten da hor, bere helietan, eta bueno, horrek suabetzen du pixka bat ardoa. Eta orduen, ardo naturala da, 12 grado inguru, hoi da, hoi ere urten arabera, ze urtero ez da berdina, eguraldia ez da berdina, mastia ere, gu ere, orduen, bueno. Aldaketa handi somatzen dire horretan? Bueno, orai arte somatu diren aldaketak dire, bueno, mastia idela pixket bere sendotasuna hartzen, orduen ardoak ere hartzen du, sendoago edo gorputz gehiago, edo, hasierako urtetan, beti arintxeagoa zen, eta igual biziagoa, orai da, gorputz hori hartzen eta sendotasuna hori hartzen. Eta gero, urte batetik bertzera, zerbait aldatzen da, baina oinarria bera da, azkenean variedade berak dire, eta oinarria berdintsua da. Baina orai da forma hartzen, hemen nahi gara ardotzen, eta idaia guk buruan genuen forma hori hartzen. Orain zaporeak aipagarri ditugula, Nafarroko edo Baztango zaporetan, sartuta zaudete, ez da? Konta eguzu pixko bat, zer den hori? Bai, hori da, 2016 inguruan abiatu genuen, hasi ginen elkartzen, horre, Zederna Garalur eta Baztango udalak bultzatuta hasieran pixka bat, hasi ginen elkartzen Baztango ekoizle txikiek. Eta hortik sortu zen Baztango zaporeak elkartea. Eta horrek biltzen du, Baztanen lan egiten dugun ekoizle txikien elkarte bada. Eta horre daudenen ezaugarriak edo dira, gizan eurriko ekoizpenak izatea, eta baserrian bertan edo esplotazioan bertan egiten da prozesu oso hau da. Baldintza guzti bete barra dire, hor sartuta gotio, ez da? Hoi da, azkenean, bakoitzak sortzen du bere lehengaia, bere produkzioa egiten du, eta eraldaketa behar duten produktoiek hortan bertan eraldatzen da, eta gero salmenta zuzenari edo bide laburrekoa ematen zaio beti lehentasuna. Azkenean, hoi da pixket Baztango zaporeaken ezaugarriak edo, bai. Nagusiak edo, ez da? Bai, hoi da, eta dire, batzuk ekologikoan gaude, baina esplotazio guztiek dire, modu logikoan, gizan eurriko esplotazioak, ingurugiroakin konpromisoa duten esplotazioak, eta hoi da, bai. Lehen aipatu duzu zuen ardoa idorra dela, ez da? Bai. Hori zerekin hartzen aldugu? Olako ardoak, aperitibo batean arrasongi, gustora hartzeko moduko ardoa da, edo arrain batekin, edo haunitzetan, gauza koipetsuekin ere goxoak izaten dire olako ardo idor eta xamin puntu hoi dutena. Azkenean, ematen du gaznakin adibidez, beti ardo beltzera jotzen dugu, baina hemen baitugu gazna, aski onak, eta nik uste dut, adibidez, gaznakin ere ongi ematen dugu. Beti entzun dugu ardo beltza? Bai. Doakiola, bai, azkenean, hor baitugu olako ideia batzuk, eta egia da ardo beltza ere aski ongi ematen, baina xuriek ere ongi ematen dugu. Kasunetan, bikote kide polita dela, ez da? Hoi da, nik uste dut horre Baztango zaporeakeko produktu guzti horiekin otordu ederra egiten aldela. Ani Iriarte, esker mila, zuen produktu bikaina hau erakusteagatik denoi,
eta munduko zorterik hoberena, opa dizut, bai? Mila esker zoi ere eta nahi duzen arte. Eskerrik asko nitz. Ikusten duzu Nafarroko janariak saio honetan zen nolako ekoizleak eta aurkeztu ditugun, eta orain nola ez prestatu aurko dugu plater goxo bat, hemen kanpinan, guazen, ez dugu denborarik galdu behar, guazen. Beno, Baztan kanpinan gaude, Erratzun kokatutako kanpinan, eta nire alboan Iñaki Grajiren bertako sukaldaria, ez da? Hala da. Ongitu horri eta eskerrik asko nitz, zure txokoan edo nartzeatik. Konta guzu pixkot gaur ze plater prestatu hor dugun? Gaur inbartugu, hemengo arabikin, almondiga batzuk, almondiga normalak, nio inbar dugu txipiroi salsa batekin, eta txipiroi gero plantxan. Aha. Bertako aragia erabiltzen duzu? Bai. Nafarroko aragia, hori da. Eta hemen ikusten dut ze tipula, baratxuria... Bai, hemen dugu pixkot aragia botatzeko tipula, baratxuria, perrexila, eta gero hemen salsa egiteko. Tipula, piperberdia eta zanahoria. Ederki, hasiko gara da nola? Zu dengo nagusi, ni zure laguntzaile, pintxe, bai? Bale, Bueno, pues, zu erran, zein merra den, eta bueno, nole merra den. orduan, hasiko gara tipulakin, fin moztu, eta egin dugu nata bota, potxatzeko. Bai. Zu, Iñaki, zenbat denbora dara nahi sukaldari moduan? Bueno, ja urte batzuk. Bai? Oain dela ja, 22 urte. 22 urte, bizi guzti jaratiko moduan, sukaldari moduan. Bai, estudiatu nituen 5 urte, burladan, sukaldaria, eta geroztik, bueno. Honetan beti eta? Honetan. Hemen kanpinan, zenbat denbora dara nahi Hemen aurten. Aurten hasi zinen? Hasi naiz, aurten, bai. Ederki, hau Baztan kanpina da, ezta? Bai. Erratzun kokatuta dagona, iztin errandugu moduan. Hemen, una turbiltzen dena edo zer aurki dezake? Pues hemen bada, piztina bat, badugu padela, gero badire bungalo, badire... Hemen, aspertzeko modurikan ez dagoela, ezta? Ongi alokatzeko, kanpinak, bungalo, erranduzu? Bai. Zenbat personendako eta bungalo izan dire eta maina desberdineko ez? Bai, handigu eta txikigu. Familia hondireko eta... Bai. Hor, jendi honen da alokatua urte osun batzuk eta bertze batzuk etorriko dire udapartin do zer... Bai, ikente egun batzuk edo hilabetik alkilatu. Gainera hemen ez bakarrik piztina ere baduzu, Bai, piztina, errandugun bezala, badugu padela baitere, gero badire udan aurrendako animazioak. Egunaz eta gero arratsaldez ere bai? Bai, baitere. Gaina izaten duzu beti norbait animazio puntu hori emaiten diona, ez da? Bai, hala da. Ongi pasatzeko edo... Zer gehiago emar dut hori eta? Hemen eta baratxuria. Baratxurik bai. Hola, txikitan baitere? Bai, txikitan. Ederki. Gero, gauden lekuan hemen Baztanen aukera badago ez bakarrik barruan ongi pasatzeko, baizik eta kanpun ere badaude sekolako lekuak eta zerbitzuk ere bai, hemen Erratzun, ez da? Bai, hala da. Badire gauza, bai. Eta gero, hemen otorduak eta egiteko modua kanpinan zer gozaltzeko, bazkaltzeko, afaltzeko, zer zerbitzu edo zer eskaintza izaten zu hemen? Goizetan hasten dugu pintxukin, pintxu tortilla patata, gero egiten dugu tortilla azpikua, xolomo gaztagin, pintxu klasiku, eta gero goizetan, eguerditan badugu menu bat. Normalmente zaten da, 5-6 lehenizko platerak, 6 bigarrenak eta 6 postrik. Eta gero gauetan bat jugu razioak, bat jugu plater kombinatuak, bokatak, hori gauetan. Aldaketa orduan, gabez menu izuzule izaten, ez da? Ez, gauetan hori bakarra kartalik. Razioak eta gauzoiak. Bai, bokatak eta hamburguesak eta horrela, menu gabaz ez zuzule izaten. Ez, gauetan ez dugu mate menua ez.
bakarri goizetan, eguerditan. Gero zuen postreak, edo hemen eskaintzen dituzuen postreak, gehienak zuek egin dire. Eta bat baduzu gainera nahiko berexia eta desberdina, ez da? Bai, aste honetan batu behar dut gainera eta brownie txokolate blanko. Eta brownie hori normalki edo ikusi zankatu du beti txokolate beltzakin, ez da? Bai, beltzakin, guain patu du xurikin, ez? Aha. Eta patu du sopa bat txokolatikin eta fruta la pasión. Bai. Eta helado batekin. Hori interesarra du, hori nahi eta nahi zona behar dizan hori. Bai, a ver. Bueno, Iñaki, erran, ja ze... Bueno, orduan oain ja hau, batuko dugu ja potxatzen. Bai. Zutan, olio hartuko dut. Bale, bueno, orduan otatzen dugu tipula, baratxuria. Eta uzten dugu hemen Gorritzen pixkot? potxatzen. Bai. Sua bakatzen dugu pixkot. Erre ez dadin ez da? Ez, potxatu inbar dago, ez du koloririk hartu behar. Aha. Sige, pixkanaka, gaila hemen... Bai, izerdi pixkot atei bezala, baina gorritu ez dadin. Ez. Doleia pixkanaka hor, eta botatzen dugu pixkot gatza eta pimienta. Piperra beltza erabiltzen duzu? Bai, onontako bai. Eta gero oain hau ozten dugu hemen, eta segitzen dugu, hasiko gara prestatzen haragia, bai, masari? Bai. Bueno, Iñaki, orduan, esnia azukran zenbat gustatzen zaizun? Dena guzti, ederki, eta... Hola? Bai, nahikoa. Nahiko, ez da? Baina eskukin do, inindut, pixkot? Bai, pixkot dena moitu. Bai. Ongi hartzela esnia eta... Zerra banezun hemen, ogi zarra jartzen diozu edo nola jartzen zu? Bai, atzokoa. Normalmente hobe da atzoko ogikin ikia. Ederki. Bale, hori. Ez da duen, nasku dut ja... Bai, onata ja... Deseiken delikan ogi jau, nasiko diot? Bai, dena ongi hartzen baldin badugu, dena onata bortatzen aldugu eta jazta. Ongi eskurritu eta apoia. Bai, ez da? Hola? Bai. Bale. Zu botatzen diozu orain gatza eta piperra? Bai, botzen diogu. Erki? Arrautza, biarrautza. Zu gaurko platera, gaur prestatu duen platera, nundik gogotu zaizu do? Lagun batek... Aretsi, aragi eta txipiroia nazia. Lagun batek erautsi ziken eta gustatu ziken eta bazun demanda platero horri. Bai? Gusture jaten du jendiak eta... Eta jaketa aldatun behar dut menua heldu den hastin, hori sartu behar duzela, ez da? Eta hemen tirada badu. Jendiri gustatzen zaizki holko nasketak edorrela edo nola egiten Bai, batzen dugu plater, sukaldia egiten dugu normala, ez? Bai, betikoa, baina baitere aukera. Bueno, maten dugu toke bat hor, eta momentu menpinen jendia ari da gustura, bai. Barat hori perexia botatzen diot? Bai, perexia botako diogu horrat. Aitzun, bai. Orduan, oan ja hau. Bai. Pixko faltu zaio. Bai. Eta, ja, botatzen aldiogu perexia. Perexia botatzen diozu horrat. Bai. Bale, aitzun. Dena gustu hartzeko. Bai. Hau ja prest dagoelegin, onata botako diogu, eta hasiko gera ja almondik egiten. Bale, espetuko dut minutotxo bat, ez da? Bai. Espetu minutu bat eta espetuko dut. Bai, hori da. Bueno, orain ja tipula... Ja, potxatua dugu, orduan nastu behar dugu. Ni segitzen du saltsan. Bale, segi. Erreko naiz? Egal bai, oain. Bueno, pixkanak egin dut.
Bale? Eta bota behar dugu ogi arraia. Bale? Ogi raiatu pixkat. Bai. Ogi honekin ze lortzen dugu? Hobeki bolak iteko. Bertzenaz, gelditzen da... Gelditzen da aragia bastante... Deseina bezalekin da. Pixko isio. Bale? Nola ikusten zu hor? Pixko gehiago? A ver. Bai. Arron guri dago nik, Bale. Nik uste oan ja bai. Orain gut bai. Zuinaki, lehen komentatu dugu kanpen honetara hurbiltzen dena edo baditula aukera desberdinak edo hemen geratzeko loiten eta hemen pasatzeko egun batzuek. Bai. Mobile home, erran duzu, bade daudela. Gero camping modun edo sartzeko, eta zer gehiago duzu? Batugu bungalok, Bai? eta gero badugu baita ere alojamiento, familiak tortzeko, eta... Familia osua etortzeko modua dela, ez da? Bai. Eta horiek alojamiento horiek edo ze nolako dire edo ze desberdintasuna dute edo? Bueno, pues, tamainu diferentik dire, batzuk handigu dire eta bertzik txikigu. Ja. Segun zenbat persona dire, Horren arabera, izaiten direla alokatzeko leku horiek edo, ez da? Bai, ala bat. Vale, tamaino hori ongi do, txikigu da, ondigu? Igual txikigu. Txikigu gustatzen dizu? Ni bokado ederko gintut. Zorro kontun badakitzen. Erki. Eskaxinin gelditu bezadin, bokado ederra, hori. Hola ekio? Bai. Edo txikigu nahi tezu bainika? Ez. Txikigu ja ez. Txikigu ez? Odun ja pintxu batu bat jugo. Eta zuri platera berri eta hola pixko tasmatzi gustatzen zizu da? Bai, beti gustatzen zaigu, ez? Desberdintasuna Zeratxe berria probatzia edo, ez dakit. Gauz berak iten, ez dakit, bueno... Pixko aldatzen bida. Aldatzia, bai. Eta unat etortzen dena jatera da, bazkaltzera da, faltzera da. Hola, zer da platerarik gustokoena do, gehien konsumitzen dutena edo, zein zaien da? Bueno, normalmente ikin dugu aldatu platerak, orduan. Ez da gize platera erran. Oaina hartio ginitun hemen sprint rolling. Bai? Rollo de primavera, rollito de primavera. Ingeles jarrizkero... Bai, eta ikin ginen onjuki eta bere salsakin, eta gero baitere ginen gambakin, eta plater hori bastante poliketetzen zen. Eta bastante ongi, jendie konten zagien plater horiekin. Hori gustatzen, plater hori. Eta postretan? Postretan, badugu gazta tarta, itxinina, gero baita ere zandu dugu pinezko kanelona. Hori? Pinezko kanelona? Helado vainillakin, ikin ginen makinan filetegaran moztu, pina, txintxine, eta gero ikin ginen rollo, kanelon bezala, alapatu ginen. Eta gustura hartzen zuten. Eta hori barrenin, helado bat edo zerbait sartzen zuten? Eta gero, helado vainilla. Eta gero, basin patzen ginen, intxaurreko salsa bat. Jolin, ze ona. Eta bastante ongi etetzen zen. Ongi baitere. Baitere, eta bain dugu, aste honetan, brownie xurie, zopa txokolate zurikin batu behar dut, eta fruta la pasio, eta, a ber, ja, ze ona.
ze pasatzen den. Ba, seguro, ongi aterako dela. Nik uste baietz. Seguro baietz. Gero, bueno, oain artio, aldatu nun, baina oain dugu sorbete mojito, baita ere, bastante ongi dabile, atetzen da, eta... Gustura jaten dela, edo hartzen dela jendik ez da? Zer, eta batzutan igual postre bat ez duzu hartu nahi, ja beteta zaude, eta sorbete bat bai gustura hartzen duzula, Bai, igual sobera bat galduzu, do kargatu, eta, bueno, sorbete batekin, ba, bueno... Zerbait hartzeratik eta jazta. Bueno, orduan presitzera, bai, oain presitu bat jugu. No, pues, guazen, zartainera eta mantxo dozu bizian, donori txintzuzu? Ba, ez, bakarrik doratu. Gero salsan... Barrendikan ja salsa bat... Bai, bala. Vale, pues. Bueno, presitu bat jugu orduan, almondigak, olioan, sartzen jugu. Bai. Olia bero-beru eta gainera sarki, ez da? Bai, basta. Erre ez daitezen eta... Zuk erran duzuna, kanpotikan kurruskak, gorri-gorriak eta barrendikan ez-eziak. Eta girasol, bale? Bertzena zartzente sobera guztua. Bale, orduan, bain pixkot hemen eduki. Bai. Kolori hartu hartio. Ino, bakarrik kolori hartu, barrentiken... Ez. Gero, salsan akitzen gideia egiten. Zuinaki, hemen kanpinontan eguneroko menua aukeran gauza honitz izaintzu. Bai, bueno, patzen jugu, sei lehenizko platerak eta 6 bigarrenak. Eta, bueno, beti izaten dugu, kutsarezko platerak ez, zaten dugu sopa, aragiko sopa, ilargorriak. Hori urte guzien erratiko modu, udan ere jendiak... Bai, hemen zait fama hori baute eta jendia guztura hartzen dute. Guztura jaten dula sopa bat edo ilargorri batzu, edo lenteja batzu, kutsarazko eta orduan urte guztian. Guztian, ez da? Ensaladak, pasta... Bai, ensaladak, bat jugu, ate konfit, badu ajuarriero. Bai, hori bigarren platera bezala, ez da? Platera, bai. Gero zaten dugu pasta baitere lehenizko ensaladak, bueno, arroza baitere batzen dugu, risotok, gauzori, bueno. Aldatzen dugu... Astero aldatzen duzu, menua? Igual astero ez, igual plater batzuk bai. Normalmente bai, gustatzen zei aldatzia, porque bertzena... Bai, izan dire batzuk beti kontzen dituzunez, eta jendiek hori eskatzen du, ez? Sopa eta hori, bueno, igual zaten dugu, ez? Bueno, ja, prest dire. Zeungi. Ahi, zeungi. Eta ero, bigarren platera moduan, zain nintuze, hori, ajuarriero erranduzuna aiztin, zerritxule eta katia, konfi... Bai, ezaten... Gauz ezberdin pila bat, ez da? Bai. Ikusitu baitere kaliuk eta badituzuela. Bai, joan den astin patu nituen, eta arrasun jate dire. Seguro bai, jendia konten joan da, gustatu da. Lana ondile duten platero horiek ere jendik estimatzen jula. Itxin normalin, ez dituzu prestatuko horrelako gauzak? Ez, eta gainera platero hien ikustia galduin dire, ez. Lana ondiz dute eta jendia... Denak lanin gabiltza, itxera lietu, eta hainbertze ordu berriz ere pasatu horra. Gaiotze prestatzen, zer den da? Dena da, minio galduin da, eta, bueno, erran, pato bat jut ez, ja ez... Eta ikusten zuen, jendik karrera hona dula, ez da? Bai, jendia konten joan da, gustura joan da, eta, bai. Gustura jaten jula, eta, ez da? Bai. Bale, horiek ja behin gorrituta kanpotikan? Ja gorrik ja patzen direta, azetzen dugu, ja. Ez ditugu sobera idortu barreta? Ez. Barrentiken gorri gelditzen direta. Aragia guainikan? Barrentiken ez dire inak, bueno.
Hori da zu bilakatzen nahi zaila. Ba, ja salsakin akituko dire. Ederki. Bueno, Iñaki, orain salsakin hasiko gara, ezta? Bai, hala da. Odenak pixkot... Moztuko dugu Bai. tipula, Bai? tozu normalak, eta... Egin duzu, handi xemak. Bai, gero pasatin behar dugu, Bale. turmuz egin, eta... Bai. Dena fin geri dadin, pasatzen orain, bale? Hala da. Bueno, nik utziko ituzet hemen, bi nabalak ez buruzteko, bai? Hala da. Mozten dugu, Bai. eta batuko dugu potxatzen. Zuinek hemen, kanpineko denboraldia noiztikan noiz ari zegin da? Normalmente hasten da martxun eta Bai. gitzen da abendu. Aha. Nio urtean, bueno, pandemian egin eta Bai. hasi ginen pixko matxosigo. Ja, Hasi ginen aste santutan. ja. Eta oain, aste santutan hasi ginen, eta Bai. abendu hartio, ginen dugu lana. Oain hartio, aigera bakarrik egiten lana, behidekitzen, Bai. ostiltan arratxin, Bai. lanta egun osu bat, eta igandin goizentan. Aha. Atxaldeko bostan, ja, izten dugu. Igandi bazkari bai emaiten juze? Bai, igandun bazkarik, eta gero bostan, ja, izten dugu. Ja, eta noiz arte horrela? Oain hasiko gera 18, ekainiko 18 ja, hasten gera ja Egun oso osua. egun oso osua. Eta aste oso asteko osua. egun guztietan, ezta? Hala, Egunero. bai. Ederki. Bueno, orain salsa hori, Bueno, salsa, barazki hauek edo bai, ditugu zuan. batuko dugu zutan, Vale. potxatzen, Bai, botako diogu gatza eta piperra, piper beltza. bai. Vale. Eta espetuko dugu, gero botako diogu la tinta, Bai. Txipiroi tinte hori gero botako dugu. Orduan orain espetuko dugu hori pixkotik arte, ezta? Bai, hori... 10 minutu dola? Bai, 10 minutu dola, Pues, 10 potxatzen. minutu barru bere alagat. Hala da. Torrekora, bai? 10 minutu espetu behar dugu. Vale. Bueno, botatzen diogu tinta, Bai, txipiroi tinta. txipiroi tinta, Barazkiak Vale. piztu pine daudela eta txipiroi tinta, ezta? hori da. Vale. Eta brandy do koniak do Bai. botatzen diogu. Zu hartuko duzu, era fuerte dugu zua. Bai. Opa, flambeatu. Hori da. Eta zaten dugu hain zutan 5 minutu dola, eta gero Bai. fumetekin iken dugu kubritu, Aha, Bai. eta 10 minutu egosten dugu, eta gero Eta ja, pasatzen dugu salsa, bai. eta bihar baldin bada, pues, loditzen dugu salsa, hori ikusko dugu pasantozkeroz, Vale. guzten da. Seguntatzen nola geratzen den, ikustu du loitu doa ez, eta? Hori da. Ederki. Espetuko dugu beste 2 minuto? Beste 2 minutu eta... Orduan ja salsa, ja bota diogu fumeta, fumetekin dugu pues, arrai espinikin, Bai. tipula, porroa eta zanahoria egiten dugu kaldo bat, Bai. eta oan ja bota diogu, pasatu dugu, eta... Pasatzen duzu turmisan eta gero txino. Hori da, ezta? fin-fina gelditzeko eta Vale, jazta. konforme. Oain irakiten hasi da, Bai. uzten dugu 5 minuto, Bai. zaliko dugu eta bitartion markatu behar dugu txipironak. Aitzungi? Oliba pixkat botatzen diogu, Bai. berua hartu dezala eta Bero da horikan, orduan. Bai. Pixkot markatu eta gatze pixka bat botako diogu. aurretik botatzen duzu gatza. Bai, Ederki? buelta ematen diogu txipirona. Bai.
Aitzungi. Fumet erran duzu prestatzen duzuela beti arrai exurrekin, azalakin, zer denez, eta gerore barazki batzu sartzen dizkiozula. Bai. Hori behin egosten delikan, dena erretiratu ongi Bai, dena. Eta uro gelitzen den salda horrekin edo, nazten duzu ja lehen geneukan barazki horiek eta txipiroi tinta horrekin ere, eta ja teitzen dugu horrekin behar dugun salsa hori, ezta? Hala da. Vale. Hau jakiten hasi du, Aitzun gehi. suave, agatzen dugu pixko izio. Bai. Eta espuma hori gelditzen denakokin, Hori kentzen diozu. horiok entzien diot. Ataitzen den aparra hori de zopa eta itin dilikan edo... Bai, hobia da, Ez ez, gauzoik, bueno, gero hobekio mantentzen dire kameran, koloria ez dute galtzen, Ja. eta hobekio gelditzen dire salsa. Ederki. Orduan hau ja berua dago, Bai. eta markatzen dugu txipironak. Txipirona xamurra teitzeko, zein da sekretua? Fresko zatia, Fresko izatea, bai, negute bat. zenbat denbora behar izaiten du txipirona batek? Denbora hundiz kontu behar da, edo Plantxan. gutxi, bai. Buelta eta buelta, hop, ja, inak dire. Buelta eta bueltekin Buelta ja eta inigo buelta, ekin dira. ya está. Zenbat eta denbora gehiago kontu, eta orduan eta gogorra Gogorro guarda. bat, gelditzen dire txikle bezala Bai. bezenaz, orduan ja, hop, inak dire. Hop, ja, atetzen txugu eta Bai. gordetzen dugu. Orduan geratzen zaigu ja plateratzea, ezta? Bai, ja, azkeneko pasua ja. Bai, venga, Orduan, bai. batuko txugu, razio bateko, ez? Plater batean dako. Lau, Ederki? eta oain bai, botako diogu ona eta salsa, Bai, estin indako salsa hori. aherkiko britxu, Bai. eta oain, hemen akitzen dire ja almondigak, Hori egiten, ezta? hemen iten, bai. hori da. Berotasun horretan, salsa horren Salsa berotasun horretan, barrendik sartzen da barrentiken, eta, bueno, jugu gelditzen da. zikera aterako dire, ezta? Hori da. Orain ja plateran jarriko dugu, Bai, bueno, ja... ikarrizko saia doka, Bai. Ze ona, bai? Ze majo, ze ongi. Zu, kanpin honetan, ez bakarrik jan eta taloin, baitere, izaitintzu hemen zine. Bai. Zine baitintzu astin bitan do, Astit, bai, atxaldetan do, arratxetan iten dugu, bai. Hori ez dago bat egizki? Ez. Bertze egitealdi bat Hala, edo? jendia- Zinema? Hurbiltzen da? Bai, Ikustera pelikulak tortzen da, eta? bai. Bueno, salsa Ze majo. botatzen dugu, Bai. bastante ongi. Tantxauk Garbitu, saiatzen dira, platera garbi kontzen, ezta? hau hori da. Aitzongi. Eta goan ja, txepirona batzen ditugu, Bai. hemen, bat. Bertze aldian bertze bat. Zuet horre nahi? Ez, joan, nahizun joan. Bale, ederki? Eta pixkot kolori mateko, Bai. Itxur Ja. oso? akitzen dugu platera. Bazte polita?
Bueno, bai, gauain gustatu behar da. Orain jobeina faltu zigu, Iñaki? Probatzia, ez? Jamarko probatzera orduan. Ergi, joan egara. Ea, pues, guazen. Iñaki, bastan kanpinan gaude, erratzun kokatutako kanpinaretan, ezta? Bai. Eta gaur ikarizko gudi tokatu zigu. Hala da, egun erra dago. Bai. Dastatuko dugu, zukindeko platera doze? Probatuko dugu. Bai. A ber, nola dagoen. Itxurotu osai ikarri hona dauzka. Ba, ni gustatzen zait, platera. Bai, seguro baiet. Bai. A ber, ze itxura da. Itxura ona eta zapore seguro eskire aitzona. Gauza honak irina dela, ordunez? Nik uste. Bueno, Iñaki, eskerrik asko honitz, gurekin egoiteatik. Zuei. Plazer bat izan dut zuekin sukaldatzea. Eta zuei, zerran ikusten duzu zer nolako platerak, aurki ditzazkegun Nafarroko janariak saio honetan eta bastan kanpinan. Nola ez, hori dena baztango ardo batekin, baztango xuri, ardo xuri honekin. Eta platera hau dastatuz eta txintxin eginez, agur bero bat eman dizuet denoi. Eskerrik asko hor egoteatik, zaindu ongi izan, eta berriz ere hemen egonen gara janariak, Nafarroko janaria bertze saio batekin, bitartean zaindu. Aio! Aizu, probatu hor dugu, abertze... Aitzo niñeke. Fenomeno. Ni esker. Aitzo izona. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.